Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 3 minutu pasa diren honetan, gaur aurkeztu den promozio txapelketaren pronostikoa eta nondik norakoak emango ditu lehenik eta behin esan dezagun beste urtebetez ere 8 bikoteek neurtuko dituztela indarrak elkarren aurka 14 jardunaldietan, horren ostean lehenengo biak sailkatu egingo lirake zuzenean finalerdietako ligaxkara eta hirugarrenak eta seigarrenak eta laugarrenak eta bosgarrenak elkarren aurka playoffak jokatu beharko dituzte. Hauek esan ditzagun bikoteak, baikok eta bai aspek launa bikote osatu dituzte, baikoren aldetik Alberdi Bigarrena eta Morga Etxebarria, Larrazabal Eskiro, Zubizarreta Ugartemendia eta Agirre eta Iztueta, eta asperi dagokionez, Eguren Eskuza, Salaberri Arbizu, Esposito Gasku eta De La Fuente eta Bikuña. Txapelketa lehenik eta behin irekia dela, esan dezakegu, alde batetik egungo txapeldunak, Larrazabal eta Eskiroz berriz ere batera ipini ditu enpresak, eta beste alde batetik berriz, esate baterako, Ugartemendiak, Eskuzak, Arbizuk eta De La Fuentek txapelketan debuta egingo dute aurten. Kontua kontu, guazen orain pronostikoak ematera, izan ere, lehenengo postutikan 8. egingo dugu, beti egin hori izan dugun moduan, eta lehenik eta behin esan behar da, Larrazabal eta Eskiroz direla teorian nik lehenengo postuan ikusten ditudanak ligaxkan. Biak alabiak goi mailako pilotariak dira, iaia lehen mailakoak, Larrazabalek aurten Mastersa lehen mailan jokatu du, Eskiroz ere maila handia ematen ari da, eta hor Eskiroz eta Elizeiren artean zegoenez, zein sartuko ote zuten, Salaberri ere hor dago, beti noski, baina nonbait enpresak Eskirozen aldeko autua egin du, eta Elizei kanpoan utzi du, egia esan, harritu nagoen erabaki bat izan da, izan ere, Josu Eskiroz, lehengoan Aimar Olaizolak naiz irratian egin zituen adierazpenengatik behintzat, Josu Eskiroz lehen mailarako prestatzen ari den pilotaria da, noski titular ez zuten ipiniko, baina behintzat ordezko bezala jokatzeko edo pentsatzen nuen, baina kontua kontu promoziokoa jokatuko du Larrazabalekin, baina honek noski bere tranpatxoa dauka, izan ere Senar hasiko da, Senarrek igandean debutatuko du Segurako baratze pilotalekuan, eta hor izango du estreinako norgehiagoka Eskirozekin batera, kasu honetan Zubizarreta eta Ugartemendiaren aurka, eta zergatik Larrazabal ez da hasiko txapelketan eta ziur aski ez da promozioko txapelketan jardunaldi asko aurrera joan da hasiko, bada hemen garbi dagoena da Iker Larrazabalek Lasoren lekua hartuko duela hasiera batean behintzat, eta dena ondo bidean badoakio Binakako txapelketa nagusian. Laso eta Aranguren atzo esan genuen bezala ezarri dituzte aurtengo txapelketako bikote moduan, Laso hasiera batean ez da egongo, Arangurenekin beraz Larrazabalei jokatuko du, eta Senar izango da Eskirozekin txapelketa hasiera horretan. Behar bada horren oski, txapelketaren eskemak edo nahastu ditzak ez, sailkapenari dagokionez, baina kontua kontu, errealitatea, bikotearen errealitatea hartuta, Larrazabal eta Eskiroz favorito bai hasieran eta bai txapelketarako ere. Bigarren posturako egia esan zalantza handiak izan ditut, izan ere, baina Agirre eta Iztueta ezarriko ditut. Zergatik, egia da, lehen urtean, 5. izan zirela Agirre eta Iztueta sailkapenen nagusian, baina alde batetik Agirre denok dakigu, promozio mailako oiar nagusietako bada, iruindarra, eta beste aldetik berriz, zera daukagu? Iztuetak azkenengo urte honetan esango nuke gorakada ikeragarria egin duela, gorakada oso handia, debutatu zuenetik hona arte sekulako hobekuntza egin du, ikusi besterik ez dago zeinen ongi jartzen den pilotara, nola luzatzen duen pilotalekua, ze pilota zaiak eraman eta gainera kentzeko gai den, eta paper oso ona eta egokia egin dezaken bikotea iruditzen zait bi hauek
osatutakoa. Hirugarren postuan Zubizarreta hirugarrena eta Ugarte mendia ikusten ditut. Iraitz Zubizarreta dagoen unea ikeragarria da, Gorka Ugarte mendiak ere lehengo apirilean debutatu zuen eta uda ona egin du, norgehiagoka batzuk ere jokatu ditu dezente esango dugu, eta horrekin ere pixkanaka profesionaletako esperientzia hori hartzen eta joan da, orain txapelketan ikusi beharko da, baina Iraitz Zubizarreta sekulako momentuan dago, eta hasiera batean behintzat Iraitz Zubizarretak amaitu eta Gorka Ugarte mendiak atzean eusten badio, sailkatzeko behintzat arazorikan ez lukete izan behar. Laugarren postuan hemen Aspeko bikote bat sartuko dut, kasu honetan Salaberriak eta Arbizuk osatzen dutena. Iker Salaberria lesio batetik itzuliko da, baina Iker Salaberria da, honi tantoa egin behar zaio, honek pilota gutxi galtzen ditu, eta ikusi beharko dugu atzeko kuadroetan Aron Arbizu nola moldatzen den, baina nik uste Aron Arbizu ongi moldatuko dela. Horren ostean, Alberdi eta Morga Etxebarria, 5. postuan, kasu honetan, bi hauek, biak alabiak adin berdinekoak dira, biek alabiek nahiko inguruan egin zuten debuta, eta esango genuke Unai Alberdi, lehenengo aldiz jokatuko du, egia da Alberdi da, bestea, berria, izan ere orain 2 urte bai, norgehiagoka bat jokatu zuen Elizegirekin, baina lehengo urtean lesioa zela eta ez zuten txapelketan sartu, eta aurten jokatuko du. Kasu honetan Morga Etxebarriarekin, maila honean dagoen Morga Etxebarriarekin, baina behar bada oraindik ere pixka bat kostatzen ari zaio, ez? Morga Etxebarriari hor atzeko kuadro horietan eta nagusitzea, eta horregatik 5. postua hauentzat, beraz, lehenengo Larrazabal Eskiroz, 2. Agirre Iztueta, 3. Zubizarreta Ugarte mendia, 4. Salaberria Arbizu, 5. Alberdi eta Morga Etxebarria, eta 6. Espositok eta Egiguren 5. eta Eskuzak osatzen duten bikotea ipiniko dut. Egiguren 5. eta Eskuzak osatzen duten bikotea, espero baino bikote sendoagoa da. Egia da Arkaitz Eskuza hasiera batean nahiko arazotxoekin edo ibili zela, baina Egiguren ere oso paperona egiten ari da, binaka egia da ez duela inoiz zorterik izan, ez, Julen Egigurenek, baina nik uste aurten baduela pasatzeko aukera, playoffak jokatzeko behintzat, eta atzean Eskuzak norgehiagoka askotan agintzen badu eta aurrean Egiguren fin badabil eta partidari eusten badio eta gogortzen badu, erne bikote honekin. 7. postuan, De La Fuentek eta Bikuñak osatzen duten bikotea. De La Fuente debutatu berria da, hori oso kontutan hartu beharreko kontua da, eta Inigo Bikuña badara mazki urte batzuk, baina berme gutxi ematen duen atzelaria da, ez, behar bada. Baina kontua kontu, bikote hau ere, naiz eta 7. izan, nik uste paperona egin dezakeen bikotea dela, esan nahi dut. Oso zaila da une honetan, hau da, mailaren eta une honetan dauden mailaren arabera bai eman daiteke pronostiko bat, baina hemen De La Fuente eta Bikuña sartuko ditu, baina ala ere iruditzen zait, atzean Inigo Bikuñak norgehiagoketan dominatzen badu, eta Ingeru De La Fuentek aurrean duen bizitasuna ematen baldin badio pilotari, erne ibiltzeko bikotea dela. Eta azkenik Esposito eta Gaskuek daukaten galdera ikurra da, ea Andoni Gaskue nola itzuli den. Min hartuta eman du denbora luzea, eta Odei Esposito ere badakigu, ez, 22 iristen eta zenolako, 22 iristeko zenolako arazoekin da bien, eta abar, baina kontua hau ere lehiatu dezakeen bikotea da, eta zalantzari gabe txapelketa zirraragarria datorkigu aurretik. Hemen kirolunean jarraitu ahal izango duzue, bai norgehiagoka aurrekoak, bai jardunaldi ondorengoak, eta abar, denetik izango duzue promozio mailaren inguruan ere kirolunea honetan, eta benetan txapelketa zirraragarria, geu sailkapena eman dugu, gero edo zer gertaliteke, eta horren baitan ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Hauxe beraz guztia,
bitartean ongi izan, agur.